Arratsalde denoi, eta ongi etorri Maren Laguntzeko Gabonetako jaialdira. Aurten berriz hemen gare jaialdiari hasiera emateko. Hai, amaitala! Zer arrastu, jau? Dirudiatzen izan zela pasu urteko jaialdisa. Joe, ze askar pasatzen da denbora, Venga, izan momentu, Baina, ama, kotxe torri da eta hemen ikasi zuen! Ama, nos gustu kontu batiko historioak, beste! Eskerrak atzo pelukeriara joan nintzara. Oso guapa zara, mama. Ikusi zenbat jende. Zena, mama. Biko, mama, ekarri betiko liburua eta dara. Mama, irakurri denon beste! Bueno, bueno. A ver, gaur historio kontatuko dizuet. Santa Juana el Estonori! Bale, Santa Juana el Estonakin historia kontatuko dizuet. Orain dela urte asko, jaio izan neskoak Burdeosen. Mama, non dago Burdeos? Frantzian dago, peio. Bueno, 1556an jaio zen.
Bueno, esateran nintzen bezala, Santa Juana Estonak 17 urte zituenean Gaston de Monferratekin ezkondu zen. Eta berakin izan sortu zen araba. Sorti! Bai, gero bere zenarra izenean monja sartu zen. Eta azkenik bete zean bere ametsa. Badakizu ez izan bere ametsa? Ni badaki! A ver, pillo. Medikoa izatea, ez, printzesa. Ba ez, bere ametsa emakumeak ikasteko eskubia izatea zen. Hortarako, 1607an sortu zeban Mariaren Lagunen ikastola Burdeosen. Ia pertsen horiek. Hori da, lagun norbait ematea.
badakizu ezer, Bergarako Mariaren Laguntza ikastola sortu zen 1789. Ara, mama, zu ez delako zarra. Aiz, pello, ez esan hori. Bueno, hasieran hemen bakarrik emakumeak ikasten zuten. Horrela hobeto. Jure, isildu. Bueno. Gainera hemen irakasleak monjak ziren. Eta berak etxe zuten dena. Janaria prestau, irakatsi, ikastola zaindu. Joa, mama, denetarik egiten zuten. Zelako lana. Bai. Gainera ikasle batzuk hemen itxe zuten lo. Lizentzia interna. Amenoiak zeuzen, mama. Bai, hemen. Badakizu DBH-ko liburutegia. Hortik gertu ziren logelak. Mama, nire hemen loitxa urtoko jaten. Nire zebeldurra. Kagati. Bueno. Maniak pila bat historio hemen ikasten ebanean, Mama, kontatu denoi mesedez. Bueno. Ingintza pizka bihurriza, Eta gero gure esaten dozu. Bueno. Egun batian, ginen dira klasean isilik. Eta nire batean jaikin nintzen, eta zinitzen abesteola. Kupela, badakizu abestixa ez da? Esa, mama, beste hori zer zara da. Aiz, pello, mesedez, non ez dozu ezagutzen?
Amama, baina lehen esan duzu emakumeentzat zara bakarrik ikastora, eta ni hemen ikasten dut. Noski, 70-80 marka tartean ikastore izalako mixtua. Eta ikasten zuten mutilak eta nezen elkarrekin. Joe, niri batzutan mixtoa ez esatea gustatuko jaten, June, ixilu ja, hombre. Bueno, ikastora opia kalatu denborakin. Lehen gaztelera zirakasten zan. Bai, beti da ni pentsatzen zera lehiten da, Eraz? Bai, Jone, garai batian, debek hauta zeuan euskaraz hitzarekia. Joe, amama, ze gaizki. Bai, Pello, adi sortea dugun euskaraz hitzarekiko. Zer
Pentsatzen berrixa da, ezta? Ja, zua zinen junez. Ba ez, ikastolako hartzen egisa ditzen da tipitapa. Eta sortu zen, 1989 Baina mama, Julietan ingoikoan ginen, ezta? Ba bai, zuek bertan ikasi zinuten. Eta hor ikasi zinuten dakizkizuten abesti guztiak.
Gaurko ikastolan lenguakin konparatzen oso kriston aldaketa egon da. Ikusi nolakoak ziren lengua ikasteak, ikusi? Zuek, ezakizue pasilloan ezin da lengua. Zuek, zer da orain? Ezakit, matematika. Ez, musika barean ezin, venga, base. Deep breath. Be fine, it'll work. You ready? Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Come here, stand up. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. Jesus was. When Jesus was. I have to do better than this. All right, you guys take a cue from me. La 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 Oh, happy day. Oh, happy day. Happy day. Oh, happy day. Jesus was. Jesus was. Jesus was. When Jesus was. Jesus was. When Jesus was. Sing something. La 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 Oh, happy day.
On happy day, happy alaia. Eta day, eguna. Egun alaia! Aia gaur bezala! Ya zer da hau? Ama! Zure gaten sorpresa! Ai ba! Eskerrik asko berritzat! Bai! Ai, ze polita! Ai ama! Ze polita, eskerrik asko! Epuz! Bueno. Bat! Bi! Ta hiru! zelako jaialdi politatzen da. Jode baiet, eta gainera ezakitak kontrolozaten. Gaur oso egun berezia da. Ze hauten Marian Lagundiak 225 urte itzen ditu, eta urtzen egizak 25. Horregaitzik, eskerrak emanen dizuegu. Marian Lagundia zaretelako, izan, zinetelako, eta izaten jarraituko duzuelako. Augusti Xagaitxik hauzuentzat da. Eskerrik